hemen gaude behingoz nahi dugulako lege foral bat lortu, eta horren arabera azkenean gure lan baldintzak benetan arautzea, eta eskatzen dugu ja hortarako Jimeno ja benetan negoziazioan sartzen de, ze orain arte ez du eserina izan. Jornadas partidas, que duran todo el día! Jornadas partidas, que duran todo el día! Orain arte garela 182 benbeinekoa garela, bai? Gero, gehiengo handi bate jardunaldi partzialekin gaude. Horietako asko gainera, naiz eta jardunaldi murritza izan, moztuta daukate. Orduan beraz, bi aldiz joan behar dute lanera, etxera itzuli eta berriro joan. Bestaldetik ere, nola hezkuntzan ez gauden eta funtzio publikoaren menpe departamentu menpean gaudenez, ba, aplikatzen digute nola baita haien egutegia. Eta horren arabera esaten digute ba, behar dugula nola bai konpensatu, eta horren arabera batzuk lan egiten dute 9 ordu egunean. Nolabait, eta beste batzuk ez. Orduan formakuntza ere ez daukagu aitortua, eta bueno, pues horren arabera gure kalitateare pues holako izan daiteke ere bai, ez? Nola betetzen dituzte orduei, ba garraioarekin, ez? Berez guri ez dagokigun gauza bat hainbat eskolatan esatuan bezala loteriaren arabera batzuk ordu erdi balenago joan behar dute garraioara esartzeko, eta ordu erdi bat beranduagoe gutxi gorabehera ba aurrak etxetan usteko ere bai, ez? Gure lanean ez daukagu arreta, osea ordu batzuk izateko arreta zuzenetik kanpora, ba beste koordinatzeko, materiala prestatzeko, hori baita ere loteria bada, eta eskola batzuetan egiten da lan denbora guztia arreta zuzenean, eta bueno, pues depende, beste batzuetan igual ez, baina gure lana hori, ba loteria bada, ez? Eta legeak ez du inolako ziurtasunik ematen esaten ditudan gauza importante hauen inguruan, ba baldintza minimo batzuk betetzeko. Resolución de derogación. Resolución de derogación.